13 urte nituan ian oraindik galtxamotxetan, bere atzetik ibiltzen nintzen herriko kale hotzetan, printzesa hura behar bezala kortejatzeko lotxetan, bere etxera lagundu nahirik eskolatik arratxetan. Ez, esaten zuen, oraindik ez, gaztetxo naiz. Ez, inolaz ez, etxera joan behar dut garaiz. Hemezortzira ailegatuta romantizismoz beterik, etzen posible eromenura bazter batera usterik, aingeruarek ez zidan sortzen sufrimentua besterik, sekulan ere ez nuen lortu bibesoetan hartzerik. Ez, esaten zidan maite mintzeko gaztea naiz. Ez, inolaz ez, lotxa ematen dita ez dut nahi. Lotxaren lotxez pasata gero dozen erdi bat eskutik, pentsatu zuen komeni zuela sartzea bidestutik, eta nik nola ere oraindik jarraitzen nuen gertutik, ezkondutzia eskatu nion ez bazitzaion inportik. Ez, erantzun zidan, aspertzen nazu, zoaz apaiz. Ez, inolaz ez, beste batekin ezkontzen naiz. Festa batean ikusi nuen handik 8 bat urtera, ta hotzotzean hausartu nintzen sagarren duen hartzera, irrifar doble bakur batekin izkutatu zen atzera, etzen hausartzen berez ezena adarrez adornatzera. Ez da posible, horrelakorik ez nuke nahi. Ez, inolaz ez, ni etxeko andre jator bat naiz. Zartuta bizi nintzela laugarren pixu batian, behin ustekabe topatu nuen ere etxeko atian, bere honena gastatutako alarguna zen artian, eta honela erantzun zidan oraingoz bion kaltian. Ez, orain ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz. Ez, inolaz ez, oheratzeko zahartu naiz. Ez, orain ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz. Ez, inolaz ez, oheratzeko zahartu